Zeli osatzen lagundu diozu zeure urgullua setzeko besterik gabe. Eta orain zeure ekintzen ondorioa ordaintzen ari zara. Orain Trunksek burrukatu behar zelen aurka. Zu baino askoz indartsuago eginda, kemen handiz burrukatzen ari da zuk ikusterik ez badaukazu ere. Eta badakizu guzti hori zergatik gertatzen ari den? Zeure arrokeri albora uzten ez jakiteagatik. Niretzat utsa zara, baina Trunksentzat asko balio duzu antza.